Ekobi ezin huts egina den gertakari ekologikoa. Eko eraikuntzan berezitu 160 erakusle, biojanaria, osagarri ongi izaite berdeak ezagutzeko parada. Haurrentzat, atelierak eta bestalde, 80 itzaldi. Pausatzeko, 4 jatetxe bio, 3 egunez irekiak. Ekobi kalitateko saloina, desberdinki gastatzeko eta ekologia egunero garatzeko. Ekobi saloina, urtarrilaren 28-tik 30erat, ostiraletik iganderat, iratitokian Miarritzen. Xehetasunak, salonekobi.com.